Kaixo, nire izena Peio Meso da eta Gasteizko udaletxak martxan jarri duen eraldaketa komunitariorako bulegoko teknikaria naiz. Lehenengo eta behin ongi etorria eman nahi dizuet 10. webinar honetara, antolatu ditugun webinar saioko azkenengo webinarra, eta honetan energia komunitateak martxan jartzeko erronkak eta oztopoak landuko ditugu. Horretarako, lehenengo eta behin honek dira landu ditugun 10 webinarrak, danak eskuragarri daude, beraz, 10 ikusten bazaude eta aurrekoak ikusi ez badituzue, hau ikustera gomendatzen zaituztet. Eta, gaurkoan, 10. webinar honetan 4 puntu landuko ditugu. Lehenengo aldetik, energia komunitateak eratu ondoren sortu aldiren oztopoak, oztopo ohikoenak eta guk energia komunitateekin lanean aritu garenean ze oztopo ikusi ditugun aipatuko ditugu. Gero, ze aukera eskintzen dituzten energia komunitate hauek, energiaren kulturan oso labur gauzatxo bat aipatuko dut, eta amaieran, energia komunitateak ze erronkei aurre egiten laguntzen dute. Beraz, lehenengo eta behin, energia komunitateak eratu ondoren oztopoak. Eratu aldiren oztopoak, hainbat oztopo daude, alderdi teknikoan, lege eta administrazioen alderditan, alderdi sozialetan eta alderdi ekonomikoetan. Behar hemen zerrenda bat ikusi dezakezue, alderdi bakoitzan ze oztopo sartu aldera. Baina orain, urrengo diapositiban ikusiko dugu banaka zelan sortu aldiren oztopo hauek edo ze eredutan agertu daitezke. Beraz, aldatetik oztopo sozialak. Hau da, azkenean kideak erakartzea eta kideen interesa mantentzea batzutan zaila da. Orduan, oztopo hauek agertu aldira, kideak ezin dira erakartu edo interesa galdu dutela. Beraz, horregatik beti aipatzen dugu talde motorra edo talde eragile hau, azkenean oso garrantzitsua da kontuan izatea. Talde eragileak ez duela energia komunitateen guztiaren indarra bereganatu behar, baina azkenean horregongo dela oztopoei aurre egiteko, jendeak erakartzeko, difusioa egiteko, interesa mantentzeko, eta hau da, sozialki agertu aldeen oztopo bat. Beste bat da, pertsona guztien gana iristea. Hau da, azkenean, egia da, agian sozializazio prozesu horretan zaudetenean edo jendearen gana iritzen nahi duzuenean, agian oso zaila da pertsona guztien gana iristea, beraz, oztopo hau agertu aldira, jende guztia informatua ez egotea, eta gainere jendea energia komunitatearen parte denean, egiten den informazio transmisio guzti hori jende guztien gana ez heltzea. Orduen oso garrantzitsua da egiten diren komunikazio hauek transparenteak izatea, mundu guztiaren gana heltzea, eta gertatu daiteke prozesu honetan jendeak motivazioa galtzea eta prozesua alde batera guztia, beraz, hau neri be aurre egin behar zaio. Gero, agertu alden beste oztopo bat, da lehen aipatu dena talde eragilea, azkenean, sortu alden oztopo bat da azkenean talde eragilea bere ganatzea egin behar diren lan guztiak. Hau da, talde eragilea beti egotea, hau egin behar da, hau egin behar dugu, guk egingo dugu, eta azkenean hori egiten dugu talde eragileak motivazio maila hori galtzea edo. Esaten den moduan, pixkat beren ganatzea gauza gehiegi eta erraetzea. Orduen horregaitik oso garrantzitsua da talde eragile bat egotea, hau izatea agian pizka bat ahotsa eramaten dutena, baina beti taldeko edo energia komunitateko kide guztiek parte hartu behar dute, oztopo hau ez sortzeko eta talde eragilea ez erretzeko. Beste oztopo sozial bat da, sinesmen faltsuak ez urtatzea, hau da, agian jende askok oztopo jarriko ditu, hau entzun duelako, hau komentatu diotelako, edo hau uste dutelako, eta azkenean jendeak bere ganatu egiten baditu sinesmen hauek nahiz eta faltsuak izan, askotan oso zaila da, ideia faltsuei aurre egitea. Horretik oso garrantzitsua da, hau ez sortzeko da, sortzekotan, informazio emotea, formakuntza bat emotea eta jendeari argi uztea hau ez da horrela eta faltsua dela. Gero, beste oztopo mota da legezko oztopoa. Kasu honetan, muga distantzia. Izan daiteke, azkenean, energia komunitate bat sortzen egotea eta ikustea interesa dagoela, ez dakiz zein auzotan, pertsona batzuk interesatua daudela. Eta hor, oztopo batzuk sortu aldera, ze jendeak energia komunitatean sartu nahi du, zuek presaudete pertsona horrek beren ganatzeko, baina ze oztopo daukagu muga distantzia. Azkenean, gaur egun, instalazio fotovoltaiko bat egiten bada adibidez, 2 kilometroko erradioan dauden kontsumo puntuak bakarrik konektatu aldirena instalazio horretan. Orduan, oztopo bat izan daiteke, jendea energia komunitatean sartzeko edo pertsona interesatuen zerrenda handitzeko. Beste bat da, enpresa banatzailearekin
arazoak izatea, hau da, energia komunitate baten kide diren pertsonekin hitz egin baduzue, segurazki asko konpetu dizutela, enpresa banatzailearekin arazoak izan dituzuela, konexioa eskatu behar dela, baimena eskatu behar dela, askotan konexioa onartzerako momentuan traba jartzen dituzte, edo hilabete asko luzatzen da prozesu hori, beraz, hau gertatu daiteken oztopo bat da, zuek dena ondo egitea, dena prestizatea, eta egon behar den moduan, baina, enpresa banatzaile horrek oztopoa jartzea konexioaren momentuan adibidez, orduan, honetan komentatzea, azkenean ez dago gure esku, ez dago energia komunitatea sortzen dugun pertsonen esku, baina, agertu daiteken oztopo bat da, eta honeri eskainiz behar zaino da pazientzia, eta konfiau, enpresa banatzaileak denbora laburren emango duela konexioaren baimen hori. Hori, azkenean hau da enpresa banatzaileko goraberak, hemen Euskadin enpresa banatzaile bakarra Iberdrola da, orduan azkenean honek trabajarri dizkigu, hartuneak indartu behar direlako, transformadoreak aldatu, araudi aldatu delako orain beste gauza bat egin barra, eta honek agian diru kostu handitu egiten du edo trabajartzen dizkigute, beraz, sortu daiteke eta honeri egin behar zaiona da, enpresa banatzaile honi aurre egin eta pazientzia auki. Eta gero, lege oztopak bebai, jendeak prozedurak ez ezagutzea, zer egin behar den autokontsumo prozesu hau baimentzeko eta onartzeko jartu behar diren prozesuak, orten honek be, oztopo bat izan daiteke, ez ulertzekotan zer egin behar den edo ze pauso jarraitu behar diren. Orduan hau, oztopo bezala agertu daiteke, pertsona batzuentzat, prozesu horretan blokeatuta geratu daitezkeelako. Eta, beste lege oztopoa da banaketa koefizientiko gatazkak. Azkenean, energia komunitate baten barruan instalazio fotovoltaiko bat adibidez egiten da, eta banaketa koefizienteak egiten dira. Etxebizitza edo kontsumo puntu honi, ez dakiz emateko unekoa 2 kilobate, ostateri 1,5. Orduan hau, dana dokumentu batean egon behar da bilduta, eta azkenean danak sinatu behar dute, danak ados egon behar dira. Gertatu daiteke, banaketa hau egiterakoan norbait ados ez egotea, eta prozesu hau luzatzen zergaitik, denek sinatu behar dutelako dokumentu hau, eta dokumentu hau sinatzen ez badute, edo prozesu batko luzatzen bada, oztopo bat izan daiteke prozesuarekin aurrera jarraitzeko. Beste oztopo mota bat, oztopo teknikoak, adibidez, interes kulturaleko guneak. Adibidez, hemen Gasteizen, gertatu daiteke oztopo teknikoen inguruan, adibidez, alde zaharrean bizi bazara edo energia komunitate bat sortu nahi baduzue, azkenean ordenantza bat dago, non esaten duen gune historikoa denez, eta babestuta dagoela, eta hori instalazio fotovoltaikorik ezin dela jarri. Orduen, gertatu daiteke, gune honetan edo beste gune batean, sortzen baduzue Gasteizetik oztopo tekniko hauek egotea. Edo tokian, sortu nahi zuen tokian, Gasteizen moduan ordenantza espezifiko bat egotea, eta honek oztopoak ezartzea, eta horrela energia komunitatea aurrera eramatea alde honetatik, nahiko zaila izan daiteke. Gero, instalazioen kokapena, erabaki dezakezue non nahi duzuen instalazio hau egin, eta gero, gian ez da zuen estalki bat, eta baimenak lortu behar dituzue, alokairu bat, eta dena ondo joan, eta derrepente, alokatu nahi duzuen pertsonak, edo enpresak, edo entitate publikoak, oztopoak jartzen dizkizu, prozesuak geleitu behar da, hau gertatu daiteke, azkenean, zuena edo energia komunitateko pertsona baten estalki bat ez bada, honek sortu dezake, oztopoak sortzea. Eta honetaz gain, bebai gertatu daiteke, ustekabe batzuk, adibidez, estalkerkin dana ondo doa, pertsonak alokatu nahi zuen pertsonak alokatuko dizu, dana sinatu duzue, pertsona usteka zaudeten, baina ustekabe batzuk sortu daitezke. Estalkia aztertzea eta ikustea goera txar batean dagoela, ezin dela hor instalazio fotovoltaiko bat egin. Itzalak agertzen direla, ez dituzula kontuan hartu, eta kontuatzen zarete itzalantiak dituela. Honek sortu aldien usteka batzuk dira, eta honek oztopoa jartzen ditu energia komunitatea aurrera eramateko. Beste alde batetik oztopo ekonomikoak, finantzatzeko zailtasunak, agian finantzatzeko diru kantitate proporik ez daukazu eta finantzaketa prozesu bat bilatzen zaudete, hau da kreditu bat, crowdfundinga, diru laguntzak, eta hor agertu daiteke zailtasunak hauek lortzeko, diru laguntzak eskatzea eta denak
ez estatuak izatea edo krediturik ez lortzea, orduen, honek diru propiorik ez badago, diru falta hori badago, azkenean proiektu hau finantzatzeko oztopoa sortu daiteke eta hor pizka bat blokeatuta geratzea. Baina, bueno, honek izan dira, holan sortu daitezken oztopo orokorrak. Gero, agian ikusiko zuen prozesu guztian zehar beste oztopo batzuk sortzen direla, baina honek dira sortu daitezken oztopo orokorrak. Eta bai, puntu honetan heldu bazarete, esatea oztopo guztiei aurre egin daitekela, jakuntateak martxan daudela, oztopoa agartu zaizkiela, baina aurre egin izan dutela, beraz, oztopoak dira, baina aurre egin alzaie. Eta ze aukera daude, alde batetik hau da laburpen tabla bat, energiakometek ze aukera eskatzen dituzten, pobrezia energetikoaren aurkako borrokan laguntzen dute, toki konplegua sustatzen, pertsonak kalte beren inklusioa alduntzen dute, adineko pertsonen inklusioa, komunitatea eta adostasuna sustatzea eta biztanleak eta negozio berriak erakartzea. Eta zer esan du honek? Banaka aztertuko dugu. Pobrezia energetikoaren aurkako borroka. Ze aukera eskaintzen du honek azkenean, gaur egun gure gizartean gero eta garrantzitsuago edo gero eta indar gehiago duen arazo bat pobrezia energetikoa da. Familiek, pertsonek, etxebizitzik ezin dutela haien faktura elektriko edo termikoa ordaindu, ezin dutela berogailua neguan piztu edo etxea osteko sistema bat egudan piztu, honek suposatzen duelako inbertsio oso handia fakturan eta ez daukate idurik, orduan, azkenean honek eragiten du pertsonak pobrezia energetikoan bizitzea. Eta ze aukera eskaintzen du pobrezia energetikoak, energia komunitateek, azkenean, adibidez, aukera bat gertatu zen, Madrileko energia komunitate batean, adibide moduan, asko gustatzen zaidala azaltzea, adibidez, etxebizitza bakoitzak 2 kilobatioko paketea ezarri zaio, hau da. Etxebizitza bakoitzak egin den instalazio guztitik 2 kilobatio izango ditu eta ekin beharko du 2 kilobatio horrek suposatzen duten inbertsioa. Baina, nahi zuten, hainbat familia, zaurgarriak ziren hainbat familia eta pobrezia energetikoan zeuden hainbat familia energia komunitate honetan sartzea. Baina, pertsona honek, diru laguntza eskasak zituztelako, haien egoera ekonomiko ez zelako ona, egoera soziala, ezin ziren energia komunitatean sartu, ezin zutelako inbertsio hori egin. Orduen, etxebizitza bakoitzak 2 kilobatio, ez lehitu zitzaizkion 2 kilobatio, baina 2 kilobatio ordaindu beharrean 2,1 kilobatio ordaindu zituzten, hau da, bakoitzak 0,1 gehiago. Orduen, etxebizitza guztien artean bakoitzak 0,1 gehiago ordainduz, azkenean, hainbat kilobatio ordaindu ahal ziren, eta zaurgarriak ziren familia hauek, energia komunitatean sartu ahal ziren, haien inbertzioa 0 izaten, edo inbertsio oso bajua, zergatik beste kidek ordaindu zutelako aukera hori. Orden azkenean, energia komunitateek aukera hau ematen dute. Zaurgarriak diren familiak edo pertsonak edo pobrezia energetikoa pairatzen dutenak, energia komunitatean sartu ahal izatea. Beste aukera bat da, toki konpleguaren sustapena, azkenean bertako enpresak, abokatuak, notarioak edo hainbat kudeatzaile kontratatuko dira, proiektu hauek aurrera emateko. Hau da, energia komunitate batean instalazio fotovoltaiko bat egiten bada, honena da, kilometro zeroko edo tokiko enpresa bat kontratatzea, bertako pertsonei, bertan bizi diren pertsonei lana emango dietena, pertsonen bat kontratu behar da dokumentore bat prestatzeko, azkenean bertako lana eta bertako tokiko enpleguan sustatuko da. Beste alde batetik, despopulazioa eta landa garapenean lagunduko du, hau da, azkenean, aztertzen badugu adibidez, Araba mailan herri oso txikiak daude, eta gero eta herri txiki horietan bizi diren pertsonak hirietara edo adibidez Gasteizera mugitzen ari dira. Baina horrelako proiektuak egiten badira herri txikietan ikusten bada pertsonak aukera dutela energia komunitatea sortzeko, energia berriztagarria sortzeko, onura sozialak, ingurumen sozialak, ingurumen onurak ekonomikak lortu ahal dituztela, azkenean honek eragin dezake, pertsona horrek bertan geratzea, ikustea haien herria gero eta garratuago dagoela, aukera gehiago eskaintzen dietela, beraz, despopulazioa gutxituko litzateke eta landa garapenak gero eta handiago izango litzateke energia komunitatei esker. Eta beste alde batetik, jarduera ekonomiko erakartzea eta hau doa lotuta aurrekoarekin azkenean toki hauetan ikusten bada proiektu hauek egiten ari direla, jendea bertan geratzen dela, jarduera ekonomikoa erakarri daiteke eta bertan
enpresa gehiago ezartzea, aktibitate gehiago, orduen hori, horrek eraman dezake jarduera ekonomikoa tokian handitzea eta ez mugitzea bakarrik hirietara edo jende asko dagoen tokietara baizik eta herri txikietan eta landa eremuetan baita jarduera ekonomikoak egotea. Eta, bueno, ja, hirugarren puntu honetan oso labur aipatuko dut, energiaren kultura hau zer da. Azkenean, energiaren kulturan hainbat aspektu daude, potentzia, energia, banatzaia, merkatua, hainbat, hemen ikusten dituzuen, hau argazki hau berderaz dago, azkenean ez sortuta dagoen argazki bat eta horrela idatzita dago. Azkenean, jarriko dugu piramideko aldean, potentzia eta energia daudela, hau da. Agian edo mundu guztiak daki zer den potentzia, zer den energia edo kontzeptu hauek ulertu ditu. Baina gero eta gora bagoa, komertzializadora, banatzailea, merkatua, merkatu librea, merkatu regulatua, prezio fijoa, hor daude, agertzen dira kontzeptu batzuk, eta segurazki gero eta gorago bagoaz piramide honetan, jendeak gero eta gutxiago ezagutuko dituela kontzeptu hauek. Orduen, energia komunitatei esker, azkenean formakuntza bat lortzen duzunez, honetan interesatzen zarenez, ikasten duzunez, azkenean guk lan egiten dugun energia komunitatea askorekin, ikasi egiten dute, informazioa biltzen dute, irakurri, bideoak ikusi, eta azkenean hainbat informazio jasotzen eta formakuntza hau izanez gero, kontzeptu hauek ulertzen dituzu, agian faktura elektriko hartzen baduzu eta irakurtzen baduzu, ikusiko duzu, kontzeptu hauek beti agertu direla, baina igual momentu hau heldu arte ez dituzu ulertu. Energia komunitate batean parte hartuz gero, formakuntza bat jaso duzu, eta kontzeptu hauen inguruan gehiago ikasiko duzu segurazki. Eta zer erronkei aurre egiten laguntzen die energia komunitateek alde batetik erronka ekonomikoa. Hau da, energia komunitate batei esker eta energia berriztagarrietako instalazio bat eginez gero, energia fakturan aurreztela lortuko da, segurtasun merkatu elektrikoarekiko segurtasun bat izango duzu, hau da, ez da, zure dependentzia maila ez da handia izango, inbertsioa egin ahalko duzu teknologia sendo batean, hau da, konfiantza ematen duen teknologia batean. Igual manera aldetik, CO2 isuriak murriztu ahal izango dituzu, lehen aipatu bezala, sare elektrikoko menpekotasun hori galduko duzu, eta azkenean sare elektrikoan dagoen elektrizate ehuneko oso handi bat, ez da energia berriztagarria, orduen menpekotasun hori galtzen baduzu, azkenean, gero energia berriztagarri gehiago erabiliko duzu, eta klima aldaketaren aurkako borrokan lagunduko duzu. Eta alde sozialetik, lurralde taldea sortu ala izango da, landa eremua gehiago garatu ala izango da, eta despopulazioa galdu, elkarrizketak hasteko eta jendearekiko harremanak hobetzeko prozesuak landuko dira, eta gero gainera energia kultura sustatu egingo da. Hau da, gero eta informazio gehiago izango zu energiaren inguruan, eta azkenean energia gure bizitzan egunerokoan dagoen aspektu bat da. Hau da, adibidez, bideo hau edo webinar hau ikusteko energia elektrikoa behar duzu, bestela ezingo zenuke internetera konektatu, ordenagailuak kargatu, beraz, une oro gure inguruan dagoen guztia energiarekin lotuta dago, beraz, energiaren kultura hori sustatzen bada, gero eta informazio gehiago izango duzu horren inguruan, eta informatuago egongo zara. Eta, bueno, honekin gaurko 10. webinarra bukatu dugu, eta baita 10 webinarren saio guztia, beraz, aurreko webinarrak ikusi badituzuen nik guztiak edo gehienetan interesatu zuena ikusi dezakezue, hau da, gian kontzeptu baten inguruan informazio nahikoa daukazu edo ez duzu behar, horrek ez badituzu ikusi ez da ez gertatzen, baina nik onbidatzen zaituzte denak ikustera, formakuntza lantzea, energia kulturaren gainean gehiago ikastera, eta, bueno, edo zelantza badaukazue, hemen dituzue gure kontakturako datuak, bai telefono eta bai korreo elektronikoa, eta honetan, korreo edo telefonoz bidez idatzi aldiguzu eta gurekin harremanetan jarri. Beraz, eskerrik asko berriz, webinarra ikustagaitik, eta hurrengo arte, agur!